San Plaza mama ekarri du. Zer esan behar diogu Paulena mamari? Eskerrik asko! Eskerrik asko amama Belen. Eskerrik asko mama Belen. Eskerrik asko! Orain. Ekarri dut iduriantza. Eta nola egin dezu, Ane? Nola egiten da? Ba. Zer botatzen da? Harina. Arrautza, irina, azukrea, zer botatzen da? Irina. Eta. Anisa? Oso ondo, Ane. Eskerrik asko, Anetxu. Orain, Lilianak egindako San Blasa jango dugu. Zesan behar diogu Lilianari? Eskerrik asko! Dago goxua Lilianaren San Blasa? Ondo kuadrilla. Estarrie sendatzeko, ez da? Bat eta bi, zorion etxe ontako denoi, polez egiten agano. Ozen, aterik oitura zara, aurten berritzeko asmoz. Ez gaude oso aberaz diruz, ez da ere oinetako. Baina ez da rizango abinta, da kantan aide gogoz. Dios te salve, ongi etorri, gabon nahikoa diela. Legearekin kumplir ezagun, Santa Ageda espera. Hauntza gelako lagunok, poz-pozik gaude den-denok, eta gauza asko ikasten dugu oso azkarra garelako. Dios te salve, ongi etorri, gabon nahikoa diela. Legearekin kumplir ezagun, Santa Ageda bezpera. Ikastolan jolaztea, gauza politak plastilinan, baita margotzen eta eraikitzen pasatzen dugu. Salve ongi etorri, gabon nahikoa diela. Legearekin kumplir ezagun, Santa Ageda bezpera. Xabugelako lagunok, primeran portatzen gera, lego politak eta panpinak dauzkagu ikastolan. Dios te salve, ongi etorri, gabon nahikoa diela. Legearekin kumplir ezagun, Santa Ageda bezpera. Gure gimnasio naranjan, etxe haundiak eitxean, salto brinkota txiri hueltaka, pasetzen dugu atxaldean.